Okerkale irratia. ¿Qué pasa, peña? Hemen, zuntxitu markinan urrengo programa. Ze mogu Josmi? Putra madre, gaur, goizian jaiki naiz, kriston buelteua eman det parketik. Ruto bat. Flipas, aurikularrakin, de casual, paseito, flipas, kriston olatuak. Epiko. Brutal. Ni honaiz olatu batzuk hartzen, lehen. Gaur olatu gana zeuden, Brutal. Ikusteko bai. Ni bakizu, movida baita zeste dasako kontrolatzen zu bezala, surfer batzu zeatena bezala. Baina hori, netzat brutal. Gaurko motibada handiena brutal. Da Ibai Zutik deitu diabela. Brutal. Bai, Bai, Ibai Zutik deitu diabe. Esaten, animauko ginen behaiekin crossover o movida, olako movida bat. Split. Tipo, jun, birra batzuk, eta a darle. Brutal. Ibai Zu. Bueno, kaixo eta ongi etorri, Ekaitz eta Josmi, eskerrik asko sarreragatik. Ez horregatik, eskerrik asko Ibai Zu. Guretzago placer lutsa da, gainea, betiko planak kontatzeko tartetxua eman diguzue, goizekua, Ekaitzek surfan igueltilla, así que el buen rute, ondo. Egurra. Bueno, a darle, o se? A darle. Arle. Albistegia. Bai, beti ose. Albistegia. Bueno, gaurko albistegian beste behin ere Bing Noticias, ezta? Bai, tradizio bat da, ja, ez? Ekaitzei nik uste Bing Noticias bere informazio iturri nagusia dela, ezta? Ekaitz? Bai, bastante irakurtzet, esan. Esateak hau egunean Bing praktikatzen dezula. Bingo baten moduan hartzea hori. Ondo jota. Bimbong. Bueno, a ver, ze albiste tokatzeko gaur. Bueno, hemen lehenengo albiste moduan. La reina Letizia, zetarekin, vuelve a la Liga Antitabaco, la Liga de la Justicia, ez dakit ze izango dan. Izan daitezke lehen mailako futbol de ligan izena, ez? Antitabakok ordaindu baldin badu nahikoa. Un dia futbolista nahikoa duena, así que ya bada ordu bateko. Nik uste futbola bea ere nahiko erreta. Nahiko erreta. Eta futbolistake, bai. Nahiko erreta gaur ez. No, Mesik. Erretak. Hor jarraitzen du, Mesik, ez? Botakain edo ez. Eta erretzen. Mesik erretzeu? Bai, seguru baietz, esaten dute... Osa, kaloriak ez eta bakua. Goiz azte baldin baza erretzen, aztia hilagatze jozula, eta nik uste Messi oso goiz azizala erretzen. Home, adibide bezala bikaina, esate izut. Bai, gaina brasileñoa da, ez? Que mira, bobo. Anda pasa, bobo. Argentino. Base un futbolari, Gorka Manzizidor, gure lagunak esaten zuen... Futbolaria. Bai, ere, futbol zaldeak esaten zuen koentrao, erretzaile, sutxu bat. Baina, eta zialo notizi batzuk, bai. Googleen jartzen bali mezu koentrao fuma, eta agertzen dira... Memiak da, hola. Bai, argazki asko agertzen dira. Txukun. Eta gono, Letizia esateu?
Interesatzen zaigu zer dion? Ez, egia esateko gauza gutxi. Bueno, de la Liga de la Justicia, antitabaco... Bueno, igual konbalidatzen deu notizia hau ja kirolan notizia bezala ere, ez? Bai, esan leike. Hale, ze eguraldi, bazen eguraldian iragarpenakin, ze eguraldingo du Los Angelesen aste honetan? Engeruen iria. Eguraldia Los Angelesen, aste honetan zer? Bueno, gaur 20 gradu... Bueno, Hoi! Hoi, gaur zuntxitu markina programa dugunez, 20 gradu. 20 gradu? Goizan goiz, 20 gradu, temporat... Ondo, la hostia, tu. Gauian intzali txukun botako zuen. Eta eguerdian 32 gradu. Kolori hartzeko egazki, bai. Bai, edo arrautzak etxe kanpoen egozteko ere, bai. Hori bai, bihar odeia sartuko da, así que al loro, Los Angelesetik... Bai, aspaldi odei bat ikusi gabe baldin mazabete hor Los Angeles inguruan, pasako da bat. Ez du botako, baina pasako da. Eta Los Angelesetik, nik uste, zuzenian sakutora pasako flojo, gonbidatua ez dute joko... Gu ez gera plato fuerti, hemen zutabia zuek zeate. Gaina, eta notiziak eskazak izan guk tetxua eusten deun bitartian, zuek txiste batzukin bitartian, ez? Gu gehiago pertsu botatzeko, gea. Bueno, sakutora pasako gea? Bai, sakutora. Alô, meu povão! Vamos festejar! Inspirazioaren sakutoa. Vamos celebrar, quero festejar essa explosão. Bueno, eta gaurko sakutoan ze gai ditugu, Manix? Ba, a ber, eskua sartuko du sakutora. Bota. Eta lehenengoa igual botako jo Josmiri botako jo, ez? A ber ze ateratzen dan. Atal honekin hau bastante acojonauta. Vale, norgehiagoka bat tokatu zaizu, Josmi. Norgehiagoka bat. Nork irabaziko luke? Vale, geratzea, ondo. Iesak edo eskorbutoak. A ber, euki kontuan zuntxitu makinatizatu zela. Bueno, punk munduan bietatik desente... Nahiko eskutik helduta dijuaz igual, ez? Ni punkei helduta beti eskerut. De hecho, bi hoietan ja irabazle bat badago. Bai, ez? Izan deike. Empirikoki. Iesa. Zerraitik, ekaitz? Portzenaje altua geulako, no? Bakarra, eskorbuto kidetatik bakarra geulako. Euki edo. Euki, bizira, uno... Nik usteet garbi iesak irabazi dula, no? Bai, hemen gaki. Eskorbuto hori behintzat bai, beste atzuri igual ez. Bueno, eskorbuto hori, eta nik usteet Euskal Herria laro egaten amarkadan esati handi bat behintzat. Beste batzuk bizira ondute. Bai. Ala, hola. Gero, iesa, depende ze ies dan, ez? Ies desberdinak ezagutzen ditu, adibidez, Segoviako iesa, izan daiteke bat. Sarina, beste bat. Hori da. Vale, beste gai bat ateako, honetan ekaitzentzat izango da galdera. Beste norgehiagoka bat tokatu zaigu sakutotik. Aupa. Ekaitz, nork irabaziko luke? Espainiako armadak edo Mr. Potatok? Hostia, nahiko Mr. Potato arpeia gauza ditu. Mr. Potatok egin. Zu jakin, Mr. Potato arpeia beti aldatu daitekeela. Egia da. Gorputza orokorria, no? Vale. A ver. Ibilitako zerman zu, no? Mr. Potato baino garaite zinoi gutxi ongo dia, ez? Nahiko inofensiboa iruditzen zait Mr. Potato, baina... Ja, baino defensiboa, oso defensiboa. Eta Espainiako armada ere ez da oso ofensiboa izan. Egia esan ez. Eta ez da egit, Espainiako armadako kide batei begi bat erori ezkera ezin du beste bat jarri. Bueno, al loro. Bueno. Adibidez, Blas de Lezo, ezaguna, gran marino español. Gero santu bilakatu zutena eta horro txalian galetak dituzte bero. Alias Patapalo, bezala ezaguna. Hanka bat, esku bat eta begia falta zitzaion ustet. Egia da. Alare de Mr. Potato. Bueno, nahiko Mr. Potato... Nik uste historikoki beti inglesek irabazi izan dutela horrelako talka batetan. Mr. Potato ez da gazteiztarra? Rula. Ondo gaitzu, ondo jota. Izan daiteke, arire onde otorriko zitzaion pieza batzuk aldatzea. Vale, venga, beste bat aterako, norgehiagoka estan zerbait tokatzen zaigu. Leia bizia gaur, Sakuto honetan. Gugure norgehiako autobusa o metrua gaitz. Vale, hau guztientzat da, galdera edo iradokizuna. Ez dakit
urtiak joan ala aldatu da, baina gure garaian behintzat deban aurren futbol taldeen izenak izaten zian, Handut, Endoia, Arbil, Lastur, olakoak. Egia ere, bai. Pixkat Egia, oil. berritzea tokatuko zaigu, eta ze proposamen ningo zenituzkete talde hoientzat. Dudagabe bidazkat, bat astillero eta bestia Osio. Baina talde horietan ere ezin du edo zein jolastu, ez dakit. Osio... Identidade mínimo. Aletin bezala edo... Hori da. Osion ezin du jolastu playako txaletetan bizidan batek. Hori, pijarra batek... Bai, Osion Atletik bezala beltzek jokatuko dute. Eta, karo, normalien nik uste lau talde izate ziala, orduan beste pare bat izen berditeu. Vale. Xapi. A ver, gero alda, ez dakit, plaza berria, plaza zarra... Ja, eske, nik arazoak ate bakin... Okerkale, ez da? Okerkale. Okerkale, vale. Txarazo, bai, ota? Nik aten arazoa, nik debako kaliak ez dazka fitxauta, zera, botaitu zu, bi importantia diala astillero eta Osio, baina hortaz gainek aitz, kaliak fitxauta azkazu. Beste talko zain izan Gudari plaza. Eta ekipo hortan ja, Osion jende gorra baldin bada horri igual gorra guak, Taxistak eta horrela, ez? Hori da. Antitaxistak. Jende gogorra. Eta laugarren bat, pixkat, zonalde irizpide horrekin zein izango zen. Zonalde irizpide horrekin nik altu berko nuen ja... Bai, badakit, Martzianuen plaza. Egia zan neiko talde gogorrak, Horrek justizia ingo lioke futbolistak erretzaileak dianan aurreko tesiari. Guztiz, bai. Martzianuen plazakoak izango dira entrenamentuetara saltzen ez dianak. Eta, de hecho, Bilau berdia talde hoientzat lehiakidiak. Bai. Ez dakit. Bai, demagun mutrikun beste lau talde atera berdituztela. Ze lau talde izen proposatuko zen dituzke? Mutrikuko garbigunea. Bai? Baina hor, pixkat, jende bereziagoak hartzen du parte, ez? Bai, bastante bereziak. Anitza. Gero Felixeko matina lehikutako beste ekipazoak hau hor. Bai, nola eta Flixgain. Felixain, hori ba. Flixgain, garbigune eta beste pare bat, a ber. Ez que ez da gara infitxautan imutriku, Bueno, jendeak literatzen duen zona hori nola da? Osea, angoian... Litro taldea. Litrillos. Txikori paketi. Txikori paketi izan lik. Eta gero goizeko bostetan kebapea di joazen. Hori irutze talde neko txukuna. Nola itzea mutrikuko kebapa? Ez da, nik uste sozio badiala mengu eta debakoak eta mutrikuko. Foziluak. Hori bizika komentario rasista danak antzeko adiala eta horrelako. Hori zuko interpretatu zuela. Ederra putakumia, hemen Joseba, aia... Bueno, beste gai bat aterako dugu. Bai, olako velozidadian baldin bagoaz, zakutua ja laizte bukatu ingo zaigu. Así que, a ver, beste... Baten bate ditu. Beste bat, azkenengo bat aterako dugu. Nork irabaziko luke? Olentzerok edo Aitanoelek? Venga, Turri, zuretzat. Ez di existitzen. Venga. Hau, helduen programa da, Zuk uste zu ilusioa gano akau, hemen, bai heldu. arrazoimen minimo bat dakan jendeak hau entzun. Baume bat, akau, hemen. Eta parte hartzen nahi da, gutxi baino. A ver, hain proposamena serio. Nork irabaziko luke? Fantasiasko pelikula bat. Olentzerok eskamotza da? Bueno, nik uste urtiak ni ja galtze jundala. A ver, nire teazia da Olentzero. Zene, aipatu duguna jende gogorra eta zeik gaitzetean, Olentzero jende gogorra. Tipua bizi da hor mendian galduta, etxe kaskau baten, bere aztuak indigua hor ikatza egiten. Eta bestiak trineo baka, txabal. Trineo bat, amabi... Flipas. Pijo puta bat. Esan dezakegu Eta nolda pijo puta. Olentzero burgez txiki bat dela, baina Aitanoel burgez ertain edo handi bat, gutxienez. Handi bat. Hor, esplotatzen ditu, ez da gizen bat, Ipotxak eta... Bai, duendez. Hor, zalantza gutxiago, hor, gainbalioaren erauzketa bat egon behar da, seguru. Baina nala ere, nik uste argudio... A ber, hortaz aparte ere, Euskal Kondairen barruan eta Olentzeroen Kondairan jatorria, berez ez da oso jatorri garbia dakan pertsona bat, Olentzero, Berez, ez dakit oso ondo, baina umiak sekuestratu edo Olentzero bere garaian erabiltzezan
umiei mehatxu egiteko pertsonaia bezala. Badakizu, errevisionismoak zenbat min egin duen Bai. gure historian. Eta Olentzero ere ja, adulteratuta dago. Esan, borroka hortan, Hori, ez da agian pertsona. Olentzerok hainbat ume baituta dauzka nun baiten, eta niños soldado delakoak ejerzito bat uki... Edo esplotatzen ditu. Baina ala ere ez zan izango... Baina segia, komanduetaz hitz egiten, edo bat versus bat hitz egiten. Hombre, baina bakoitza bere bizkarrian dazkan. Bat versus bat. Bat versus bat da, Egia da, ipotxen esplotazioa baitutako umeak esklabu bezala ukitzea baino historikoki aurreratuagoa dala. Ez, indar produktiboen garapenean libre sentitu daizezke ipotxoiek soldata bat jasotzen badute, eta horrelako gauza graziosoak, ez? Hala ere nik beste argudio bat badakat, modernoagoa dian gaietara itzulita, klima aldaketan kontu honekin Aitanolek arazo bat daka. Elurra. Geldituko dala bizitzeko lekurik gabe. Bera eta hartz polar deitzen dien hartz txurioiek. bueno, iguala da kasu, Olentzerok iguala da, Olentzeroi kontrako pasatzen zaio. Ez, Olentzerok ez zaio kontrako gertatzen. Olentzerok ikatza saltzen du. Ikatza saltzen du, eta jarriko dituzten restrikzio berriekin CO2 gutxio isultzeko atmosferara, ez dio behutziko ikatza produzitzen. Beti egongo da Alemania edo Txina ikatza erretzeko prest. Ikusiko Ikusiko da, bai. Bueno, con un consumo anual de aproximadamente de 86,2 exajulios, Eso no es nada. China se coronó como el principal consumidor de carbón del mundo en 2023. Beraz, esan dezakegu gaur egun mundu mailan dagoen talka horretan, Txinak Olentzeroen alde egiten dula eta estatu batuek Aitanolen alde. Noski. Bai, hain nicho de mercado. China, bai. Orduan geopolitikaz ari gara. Guztiz. Noski. Olentzero eta Aitanolen talka geopolitiko bat. Bai, batzuk esaten dute, Olentzero hasi dela iparpoloa inbaditzen. Guk aldiz defendatzen dugu, Olentzerok bere segurtasuna bermatzeko abiarazi duela operazio militar espezial bat iparpoloan. Desnazifikazioa helburu, suposatzen dut. Noski. Eta ez dakit akordatuko zeaten aurreko programa entzun dezutenak, baina aurreko programan lehiaketa bizia jarri genuen martxan, esan moldeak euskaratzeko. Eta 60 bat proposamen bildu ditugu. Zuei lana erresteko aukeratu ditugu Ibaizu komunitatean puntuetuenak izan dian 10. Puntuatuenak, baina ez onenak. Karo, helburua zan, irabazle bat aukeratzea ez, honen aukeratzea. Beraz, lehiaketa horren emaitza, dia atera ditugun 10 hauek, 10 puntuetuenak, eta oain botako izkizuet atzetik aurrera zein dian, baina irabazlea aukeratzeko ustekabeko kolaboaren gana joko dugu. Hauek dia orain arteko atzetik aurrera zita onenak. 8. postuan berdinduta, papur onak egin, hacer buenas migas, Mari Carmenek bidalita. Eskerrik asko, Mari Carmen. Semearekin ez dagoela oso gustora eta denbora asko dauka. Berdinduta dauka baita ere, egindakoari titia, Txiletik Torrek bidalita. Opa, Torre. Badakigu entzungo dezula. Beraz, Zule fina. Bai. Eta baita ere, berdinduta dago, txakur bat akatu eta gudari deituko dizute. Hau lagunek bidali du. Anonimo. Lagunek bidali du. Hori zer da, txakurri zena da hori, Bai, niretzat bai, baina, bueno, baten batek bera hiltzen badu gudari deituko diogu. Hori da. Ez? Mata un perro y te llamarán mata perrosen itzulpen hau. Hortik, jetxiz gero, 7. postuan, katua erbitruk, Jose Marik Los Angelesetik bidalita. Gato por liebre, esan nahi du. 6. postuan, interesagatik maite zaitut Ander. Por interés te quiero Andrés. Hau ere lagunek bidali du. Lagun. Ona. Hortik bera hogeizten baldin bagea, 4. postuan empatean dazkagu beste bi. Batetik. Ogi faltan
ederrak dira zaplastekoak, urbietak bidalita. Erderaz? A falta de pan, buenas son tortas. Eta baita ere, ordu ederretan mauka horlegi. Los Angelesetik Charlik bidalita. A buenas horas, mangas verdes, esan nahi du. Aupa, Los Ángeles. Eguraldi bikaina. Eta Eguzkiak inspirazioa. hortik aurrera, gelditzen zaizkigun beste hirurak Josu Bori botako dizkiogu, ez? Bai, ez da? Bai. zuzenean. Ustekabeko kolauan, Bai, barruan. ustekabeko kolabo kasu honetan planteatuko deguna da berak txapelduna lotzea. Hautatzea. Baina ez du jakingo, bueno, ez daki dituko diogula, baina berak ez daki, Sariaz jarri berdunik ere. hori da, sariaz bera arduratuko da, saiatuko gea, txapelketako saria beak lotzen. Beraz, deitu ingo diogu, ez? Venga, dale. A ver. Ey, marqué tu número, voy de vuelta, del otro lado no, por respuesta. Ustekabeko kolaboa. Estoy cantando y se me escapa tu nombre, he intentado olvidar pero no creo que Josubok funcione. ez du hartu. Plana mantentzen dugu, baina deia aldatuko dugu, beste norbait dituko dugu, zein dituko dugu. Asierka, Asierka, alias Moto. Motozikleta. alias moto, Josubok ere baka motoekin lotura. A ver, moto. Ba, Bai. Suertia gaun. hortxe da. Motok ere ez du hartu. Urrengo saiakera Gorka Mantizidor. Bai? Arratsaldeon, ongi etorri. Okerkale irratitik zuzenean. Hemen gaude, Ibaizu programan. Kaixo goik... Hijo de puta. Bueno, plan D. Jarza, te elijo a ti. Jarza, zu hautatzen zaitut. Ibaizu. ¿Cómo te vas a estar, Robert? Bai? Jarza! Zer? Entzute jazu, no? Ekaitz naiz. Manesen mobiletik. Bai? Tu, gaue grabatzen Ibaizu programa hemen kulturen eta hautatu izan zea. Hemen gaude, Ibaizuren zuzeneko saioan. Kaixo, Zer Jon. moduz, Jon? Enun hartu behar, oza, barak ere enun hartu behar. Bi aldiz hartu dezu, osea... Nahi zenun berez. Bueno, Sin más. Gai honi, gauza motza izango da. A ver, dazkau hemen, Txoin, enora, bakarrik. Hola, hola. Kaixo, zeintzu dia hoiek? Armatu. ez, asmatu behar dezutenak zuek zeate, barkatu. bueno, Manes, gidatu sekzio Vale, desbordatu hau. kontua da. Ekaitzek botako dizkizue gure esamoldeak euskaratzeko lehiaketako Finalistak. podiuma osatzen duten hiru aukerak. Eta zuek erabaki beharko ez dute txapelduna zein izan dan. Ados, Bai. Bai. bota ekaitz. Bale, hiru dazkau, Manesek esan duen bezala, eta bat, lehengo botakoet. Kiribildu zaitez, enbor. Bale, parra indezue behintzat. Señale ona. Bigarrenak inguaz, Salbuespenak egiten du hilekoa. La excepción hace la regla. Bale, eta oraina... Iekua da oso ona, Bale, oraina azkena dua, Bozkatzen ez duena, zipaio. Zipaio el que no vote. ¿Zer? Esan berriro. A ver, Buskatzen ez duena zipaio. Zipaio el que no vote. Hauteskunde garaietako hartu. Hala ere, esan behar da, Eta hain zezan behar da, zein da norena? noski. No, haitxo, baina pentsa bingo pixkat. Bai, pentsatu, gu bitartean tontokoiak esango ditugu. Vale. Ieko, esan totokoiak. Bueno, nik dakitela pertsona batek esan zunagatik zipaio el que no bote, bozkatzen ez duena zipaio ez da guztiz zuzena, ze oain
zipaioek bozkatzen omen dute. Eta hortaz aparte, bozkaketa egiteko modua ez da batere garbia izan. Zergaitik? Mundu guztiak bozkatu delako hori, esaldi hori zipaio ez izateko, claro. Osea, Ez dakit zergatik, ez? Garai hauetan nork ez du zipaio izan. Ezagutzen dute baten bat? Jon eta lagunak deliberatu egin behar dugu, beraz, zuena da hitza. Por una nibidaz, Eso pues no, kiribildu zaitez enbor. Joanes Esturorentzat, Apa, esturola. hostia. Joanes Esturorentzat, txapela. Kontua da, oain arazo bat dakau. Joanes izan da pertsona saritua, baina saria falta zaigu. Jon. Lotu behar duzu, saria lotu behar diguzu. Zurea da saria lortzearen ardura. Erantzukizuna. Menudo girito, A ver, tu Orain parreak. jarza, gu bazkau gauzak, gogoratzen zut guk talde bat euki genula. Vale, hortik- ondo, gai. Edo, bueno, asteburu pasa bat zurekin, nunbaiten, edo... Alda hortik, jo. Hala ere dakau, lehenengo proposamena dala Txuntxun brigadeko kamiseta bat lortzen saiatziazu gaur gauian zehar. Nitu izumen birako kamisa lortzen baden eta gauko nahi, ez joan izin. Bi lortu, berdin diguz etaila dan. Edo, bueno, Vale, zurea da Joanesi opari bat egitearen ardura. Beraz, nahi dugu jakin. Lortzen dezun kamiseta eta bestela Plan B. Oldarkorreko zerbait o... Oldarkorreko merchandising-a nik uste dut oso ondo, Dai, Igual bai, a ber, kiribiltzen zen. Enbor. Elizkiot pasa amaiurreko logoak aten kamia, amar, tranquilamente. Oso ondo, ba, 10 kamiseta Joanes entzat orduan. Amabost. Amabost, venga. 10 pabost, Bueno, Osa, bere eskerrik asko. Bere samar, baina biribilduta amabost. Hori da, kiribilduta, 15. Kiribilduta. Bueno, ba, eskerrik asko Jon eta konpainia. Apa, Joni, venga tu. Zuei, Venga, ondo venga. zen. Venga. Gero gaude ondarrun. Hori. Guia hemen gaude. Horregatik pentsatzet. Venga. Venga. Dale. Ba, nik uste honekin gaurko programa amaitzen degula. Eta amaierako kanta aukeratzeko 3-2-1, venga, ba. Zuntxitu markinako kideak ditugu hemen. Gazteiz alda jungo, ea... Gazteiz aldea? Bai. Destruye la máquina. Quemando ruedas. Zuntxitu makina hortik etorri izan izena. Zuntxitu markina. Zekaiz, baina hori esentan esan behar jaula, tibu. Venga, quemando ruedas. Okerkale irratia.